Bidaia handia. Mila 626 urteko maiatzaren 5. Bide luzea egin eta gero iritsi naiz Donibane Lohitzuneko portura. Aurkitu dut arrantza ontzien artean datozen hilabeteetan nire etxea izango dena. Enbarkatu naiz eta nire kideak izango direnak ezagutu ditut. Haien artean daude. Axut Zarauztarra, Emile Lekitxarra, Pierre Barkozearra, Nur Kanboarra, Xuban Leitzarra eta ni, Bilbotarra. Bakoitzak du bere hizkera, askori ulertzeko zailtasunak ditut, nongoa naizen azaldu diet. Prest gaude dagoeneko baleen bila abiatzeko, Ternuara bidaia handia abiatu da.